Egongo honetan ahostasuna lortzen dugu, ze a proposito, Arrizabalaga Andrea jabai joa, baina adostasunak lortzeko nola baite hitzen inbehar izatea aurretik, eta hortarako egokitu behar dira, foroak edo guneak. Eta horrelakoik ezpadaude, azkenean, bai honetan bezala, edo bai deseskalada baten proposamenak aurkeztu behar izatea oposiziotik. Eta gaur, hemen, orain, emergentzitako lanaz, ahituko gera, larrialdikoak. Lehen zorritzarez, erabiltzen dugun zerbitzua da, eta une larrietan erabiltzen duguna. Azkartasuna, kalitatea, atentzio egokia, erainkorra, behar dugun une saietan. 120.000 dei urtero izaten dira Gipuzkoan, larrialdietara, egunero bataz beste 300 baino gehiago. Atzo bertan hitz egin genuen, bertako bi langileekin, egun hauetan izandako lanaz, eromena, egun batzutan, lasaiago gero, 1000 dei eta gero, egun batzutan, ezin iritsi, eta hoi da beraien errealitatea. Eta ondo funtzionatzen duen zerbitzua dela, esan beharra dago. Ni behintzat ondo hitz egin beharra daukat, nire esperientzia beti izan dauna, eta seguru nago hemen gaudenen artean antzekoa gertatzen dela. Zergatik aldatu orduan ondo dagoena, gainera horrelako eremu batean, larrialdiena. Ez badugu nahi Gipuzkoa galtzea, eta gu Gipuzkoaren alde egiteko gaude hemen, gu danok, ezpen proposamen honen alde egin beharra daukagu. Langile hauek ez daude aldaketen aurka. Langile hauek edozein aldaketarekin ados egongo lirateke, seguru nago, bi baldintza hauek beteko balira. Lehena, zein izan behar duen aldaketa aurretik langileekin hitz egin eta adostea. Eta bigarrena, garbi edukitzea aldaketarekin zerbitzua hobetu egingo dela. Langile hauek, gu bezala, kalitatezko zerbitzu on bat eskaini nahi dutelako eta eskaintzen dutelako. Galdetu diegu eta ez da beraiekin adostu eta ez da hobetzen zerbitzua planteatzen den aldaketarekin. Iaz, gai hau tratatu zen batzar nagusi hauetan, irailaren 18an. Etzen atera, elkarrekin Gipuzkoa ekarritako ebazpena. Non eskatzen zen, Gipuzkoan dagoen koordinazio zentroa bertan gelditzea eta ez bateratzea 3 lurraldetako koordinazio zentroak Bizkaian. Onartu zena ordea, PNV-PSOek aurkeztutako zuzenketa izan zen. Zer zioen honek, 3 gauza. Lehenengoa, zerbitzuaren kalitatea hobetzeko, Eusko Jaurlaritzak aginduta zeukan azterketa burutu behartzela. Eta gogoratu behar da, epe maksimoa burutzeko iazko abendua zela. Bigarren puntuan zion, ikerketa hori egiterakoan kontutan hartu behartzela langileen iritzia. Eta 3. azterketa bukatzen zutenean, kopia bat batzar nagusietara bidaltzeko eskatzen zen. Galdera da, bete da, hauetako punturen bat, bakarra ere ez. 8 hilabete pasa dira eta bertako langileekin behin baino gehiagotan egoteko aukera izan dugu denbora honetan. Kezkaz beteriko bilerak izan diela, esango nuke. Eta trasladatu dizkiguten sentsazioak haue dira. Aurkeztu dieten gauza bakarra kudeaketa plan bada. Egoeraren diagnostikoa egiten duena, besterik ez, baina plan zehatza ez da. Legebiltzarrean onartutako plana, abendurako bukatu behartzuena, ez da egin. Kudeaketa plan honetan, alare, aurkeztu zieten honetan, koordinazio eta lurralde horrekaz hitz egiten den atalean azaltzen da garbi la posible unificación de servicios. Ta dagoeneko zerbitzu batzuk zentralizatu direla ere esan digute. Sadaeak Txurdinagan, ertzainak dakan zaila bat. Istripu bat dagoenian, trasladatzen dana, istripu lekura. Ta hone dagoeneko arazoak sortu ditula, esan digute. Lokalizazioarekin nahaztearen kasuak gora egin dute. Honek implikatzen duenarekin, ambulantziak beranduago iristea. Zentralizatzeak, zerbitzu hau zentralizatzeak ez du onura bakarrare.
Eta ez dago planteatuta inolaz ere osasun ikuspuntu batetik. Agian, barnezaileko irizpidea jarraituz planteatzen da, baina ez osasun ikuspegi batetik. Zantziguten ere ez diela ari beraiekin hitz egiten, inolako planik egiteko. Zerbitzu onena eskaini nahi dute. Hemen gauden deno bezala, uste dut. Zadae, zentralizazioarekin, zerbitzuaren kalitatea okertzen hasi da dagoeneko. Ezinbestekoa jotzen dute lurralde bakoitzeko zentroak mantentzea. Eta zergatik, gertutasuna eta ezagutza geografikoak zerbitzu hobe bat bermatzen duelako. Ez beharra gertatu den lekura iristeko denborak gutxituz. Arazo informatiko serioen bat gertatu ezkero, zerbitzuri gabe gelditzeko arriskua dagoelako. Orain berriz, horrelakoren bat gertatzen denean, eta gertatzen dira, beste bi zentroek egiten dute hirugarrenaren lana. Lantaldeak aipatu nahi ditut. Ondo ezagutzen direnak beraien artean, antolaketa propioa dutenak. Ondo funtzionatzen duen lantaldeak. Ezaugarri bereziekin. Adibidez, erizainek eta medikuek txandak egiten dituzte, telefono atenditu eta ambulantzian guardiak eginez. Beste lurraldetan gertatzen ez dena. Eta ez da lana egiteko modu honekin bukatu nahi. Txandatzea positiboa delako zerbitzuaren ezagutza maila hobeto ezagutzeko. Langileentzako lan baldintza okerragoak eta murrizketak etorriko direlako aurrera egiten bada Eusko Jaurlaritza duen ideia. 200 kilometro joan etorria egunero, suposatuko dugu langile batzuk ez jarraitzea. Eta ezagutza hau baliogarria dena galdu ingoen nuke. Eta besteentzat karga handia. Eta plantillaren murrizketaren aukera ere hor dago. Protokolo propioak ere lantzen dituzte Gipuzkoako emergentzitako zerbitzuetakoek. Aspalditik, beste zerbitzu batzuekin landutakoak. Diu dituzte protokolo propioak. Iktus bat gertatzen nian, miokardioko infarto akutua gertatzen dianean, eta horrelakoetan. Eta hau egaltzeko arriskua dago beste lekuetan ez daudelako horrelakoik. Eta beste arazo batzuk ere aipatu zizkiguten bilera hauetan. Gero eta lan karga gehiago dutela, eta arazoa da nonbait ez daudela ondo definituta bere funtzioak. Eta kezkatuta daude ere, zerbitzu batzuk pribatuak izanik, kalitatea mermatu egiten delako. Oinarrizko ambulantziak, lan gatazkakin daudenak, pertsonalaren aldaketak ugariak dira. Ambulatorioen orduteitik kanpoko etxezetxeko urgentziak ere, baldintza txarretan ematen direla esaten digute. Honengatik, guztiagatik, ekarri dugu ebazpen proposamen hau ona, Gipuzkoako Batzar Nagusiek eska dezaten. Bat, Legebiltzarrak, eskatu zuen bezala, Eusko Jaurlaritzak aurkeztu dezala emergentzietako plana. 2. Plan hau langileekin adostu ezatela. 3. Plan honek bermatu dezala mantentzen direla lurralde bakoitzean koordinazio zentroak. Zentralizatu diren ja zerbitzuak, bueltatu daitezela bakoitza bere lurraldera. Zehaztu daitezela emergentzitako taldeek egin beharreko lanak eta honen arabera jarri daitezela jarri beharreko baliabideak. SOS-deiak eta emergentzien arteko protokoloak hobetzea. Zerbitzu hau guztiz publikoa izan dadin. Horretarako urratsak ematea, tartean privatizatua dauden ambulantziak publifikatuz. Bereziki aipatzen ziguten Elgoibar eta Tolosako ambulantzia medikalizatuen kasua Gipuzkoan. Eta baita ere oinarrizko ambulantziak edo etxeetako urgentzitako mediku erizainen zerbitzua publifikatzeko urratsak ematea. Gobernuko partidue berriz osoko zuzenketa aurkeztu duzue. Berriro ere ez posizionatzeko eskaera zehatz eta garbi baten aurrean. Oztopoa jartzeko. Ezer esaten ez duen
zuzenketa bat, tristea. Ebazpen proposamen hau, gaur ekarri duguna, apirilaren hasieran tratatu behar genuen. COVID-19 pandemiaren ondorioz, ezin izan dugu gaur arte eztabaidatu. Egun aste hauetan, egunero goraipatu ditugu osasungintzako langileak. Txalotu ditugu, eskerrak eman dizkiegu. Orain dugu aukera, txalo eta esker horiek guztiak zerbait zehatzean gauzatzeko. Eurei kasu egin, beren eskaerak atenditu eta beraiekin landutako ebazpen proposamen honi baiezkoa emanez. Oraintxe dugu aukera gauzatzeko hau dena. Txaloak arratzaleko 8:00 balkoitik ondo daude. Baina langile hauei kasu egin eta lurralde bakoitzean eta gure kasuan Gipuzkoan larrialdi zerbitzu egoki eta kalitatezkoa eskaintzea asko hobeto. Gipuzkoar guztien onerako baita. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Izagirre jauna, jarraian zuzenketak